Pues truko hau egiteko beti kontatze txikitako historia bat, eta nirekan pertsona bat beti dentzikela trukoak, eta hin naizin. Eta hortako hasi zen da, beti ez dela, kartan emazten, eta esan dion, txe. Onde txiko karinazu nahi baraja, eta nire astuko ditu, eta hola, ez errepatu izango. Pero gaina, 8 urte txokin, esan, gaina, nastu, eta hortaz eparte gaina goitutena, karta batzu jarri buruz bera, eta bestia buruz bera. Eta lehi bintzen, karta batzu buelta, bestia emnea berriro, eta hola, aurrea eta atzea, eta hola. Esaten digo, eske te vas a joder, porque hola emaztengo trukoik, imposible da, pertsona batek, hola truko bat dinalizatzen. Eta lehi bintzen, nire bilorri arte guztiakin, hola da jarpe irameira, nazingo, ernibili, eta hola. Hola, uzien itun karta guztiak. Eta horren karro, nire hola nitxula guztiak, gehatu ziren karta batzuk, kriston nas masa. Arpegi agora, bizkarra bera. Beste batzuk guztu kontrakoa, hau, beraka eta aukoraka. Eta baten batek gehatzen da normalin gehatu zen, a ver, mira, bi arpegia bat. Horren, hau ginta, gainen nahi trukoan ipaioz, eta eman nion, eta bajar nion. Aiba, gintaz nahi trukoa. Eta karo, nahi azten bajarko zela urduri eta ezin goztu lain. Pero zein duen tipua, urduri jarri berin, santina gai, hola in, jak. Eta gestorekin bakarra, erabente, karta guztiak, buruz bere jarri zen. Eta nire honekin ja, seko pasi gata. Nire hola sai, hau ezen ez, hau trukoan hasi da, esaitzen. Nire honekin ja erotu. Pero bueno, eta hori ginta, ja truko hasi zen. Eta zintzian, hau, eta ja truko esplikatuko. Hartuzun, hola, eta hartuzun dira, karta bat, urre bat hartuzun. Eta hartuzun izan zen gero beste bat, basto, espada bat hartatu. Hemen duzte bakarrik urria eta espada. Eta hartuzun beste bat, erdialdian, mira, atetzen den lekutik, hau dator, eta gartzu buruz gora. Eta izango da, gure muga. Muga azterrena, zen, jomerko duke asmatzen, zaretan asmatzen karta bakoitza den, espata edo urria. Hortako, laguntza dizona, zer duzte zau zer da? Urria. Espata. Urria. Espata. Urria. Bueno, espata. Hona izten ganean hartzen dugu espata, eta hartzen dugu, urria zen aldian, eta hartzen dugu mentarpian, gatzeko gela urri bat emat, bira, metxe urri bat gatzen da, eta metxe, dain berriro, igual da. Alderantziz dia, si, konzentratu, Zure zer da? Espata. Urria. Espata. Urria. Espata. Espata. Vale, espata. Vale, ez zengo duzte zeintzula. Songi. Probatzen dugu. Adera mendira, behitze duta? Vale, urria. Ojito, ja bi ez da suertia, Hiru, urria, eta lagarren ere, vale? Bai, artista. Eta gara hauek espatak? Jode jago, denak espatak. Eta gaia berrazkena be, mira, espatakin, eta urriakin. Txapeldon. Truko hau, berez, aldain baraja osoakin, bino ez oso soluzia juteko, ze kurtzuten bezala kartak huelta bat juten dira. Hartzen dira karrikan bi makil, kasu honetan hortziut nik urria eta espatak izateko soluzia. Hartzen dira bi desberdin, eta hemen historia kontatzen zuen, nik kasu horretan hori kontatu, pero zin. Eta gauza, esatia, zuk hartzen nula kartan hasteko, eta gainez torratzen juteko, hasten dira buruz gora eta bera jartzen. Hemen do truko osoan klabia. Eta da, hartzen azten zanean, ematula izala, aboleon hasten kartak, egiten nahi zena da, aiza jartzen urriak buruz bera, buruak, hola, eta espata. Eta urria mendola berriro. Eta buelta espatakin. Eta espatakin, eta buelta eta urriakin. Ordu nahi da jartzen, urriak urriakin, eta espatakin. Hau, ez ikusteko ondo, nik duten bezala ez erakutsi hola, eta hola jun, pixkat, ez ikusteko kartak, eta bitartian zoze kontatu behar horti distraitzeko. Eta hemen nire nazte ikusten, arpegira ditzen benezu izketan izan bitartien, eta albazu ez enfokatu bista hortan, natural gatzen den bezala, aleatorio egiten naizala, pues, errexo bateko. Eta bat, ezken ingatzen dira. Ze pasa da, gehatu dira, kartak, niko laitote momentuan esatez ba, hemen gatu ziren batzuk buruz bera eta beste buruz gora, eta zebatu mazazte, hemen azpitik hasita denak, puntu eta ino denak buruz gora. Eta osatu, bira, gatu dira batzuk, hau, gora eta hau bera, beste batzuk, eta partzen azia bigarren tokea, eta gatu dira, bera. Eta gora, eta geho, beste batzuk gehatu dira, hola. Hau ez dira, beste batzuk gatu, bakarepia gatu dira. Dira, tako urriana, eta tako espatana. Horren hemen, eta klik hortan dena buruzora jartzean asuntua, zuko ala erakusten zunean, identzu gesto bat esateko bila, hola nahazta gauzen, eta geho, inbertzuna denak, tak. Gesto sigiloso batekin ez nabaitzia, denako da jarri, horren janako da jartzen dira. Orduan, movimento handiak txikila eta batzen du, horren esplikatzen zian hola iten batzut, eta gaina lehen zela, arpegira betuta, oso lain dut, alaia imposibilazten ditia, eta mani izkion kartu dara gatu zian.
ondo paratuak, eta ja bakarrik itea txokei bat, olain, eta ja, marabillatzeko pues denakoa. Eta orduan, hau inta, jarritu guiak karta guztiak, urriak goian, eta ezpatak goian. Orduan, nik esan dute momentuan hartu zuen ezpata bat, nik dutola, eta ikusten bat denak ezpatak egia demoso. Orduan, inbertu makarra da, altxa, ezpata bat hartzen mendiran, eta jarri. Dago berdina, urriakin, urri bat hartzen. Eta da ikusten dira. Eta hortaz aparte, erdian jarri duguna, tope bezala, da urretako azkena, orduan jun bertzute, hola behira, eta ikusten zenean latzen dela ezpatatik urrea, urre hori hartu, eta buelta man. Eta berlekuan, hemen ez da zerrez. Eta orduan jauen, esaten dugunean, zer da zure ustez? Esan berriro. Urria. Urria. Goiko guztiak urriak izango dira. Orduan hau denak, berdin duzatun behar urriak izango dira. Eta ikusi guztiak honela konpontzen dugu. Zeben gezkatiko dira. Esaten badu, urria, Ezpata. gaizki dongo da, baina berdin du. Ezpata. Urria. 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 Ezpata. Urria. Urria. Oain hau izten den momentuan, ingo dugu kanbio. Lehen urria menesku bilan genuen, pues ningun urria ezkerre jarri. Hau ere txoake bada, pixkat aldatzeko, bine ematen sensazioa galtziana. Eta hau zetuko, bale, ezpata hartuko, esaten zu, hemen dikongo ezpata bat emat, bine egitan ezpata denak. Hor no, pixkat, gezurtxo bat esan, bira, hemen badu ezpata bat. Eta ben jartzen zu. Hain berriro iguala, zure uste zer da? Urria. Gaizingo da ezpata da, baina zu segi. Ezpata. Ezpata. Urria. Ezpata. Urria. Ezpata. Eta hemen ze pasa da, hemen fijatu bazazte urria do. Eta gure kartan ordenazen goian urriak eta bastien ezpatak. Orduan hau denak ondo dozte. Eta hain berrian dena de golpe, suspense pixka mateko, lehenko ezpata, ondo do. Gu bagenik, ondo zora. Orduan naik ezpatak. Oilerak utxita oso ondo. Haure baki ondo dola, denak urriak. Oso ondo. Alazu hemen do. Hemen, karo, ordena ondo zon, bina hemen alderantziz do. Orduan hemen dozte alderantziz, hemen dozte urriak ezpatakin, ezpatak urriakin. Eta hau konpontzeko oso movimentu errexa da. Eta bakarrik, garrantziik eman gabe, hau denakola hartu, eta hau hemen aztu izan balizu bezala, baina ez esan gabe, ezin gabe, ostras, zeia harretea dituko zu, simaz hartu, eta jarri bertzu, lehen ogoian zonan, hartu zuela goitikan, tak, eta hemen dozte denak ezpatak. Orduan hau jartzen zu hemen, egin atzian, eta buelta ematean, jagatu da ezpata, ezpatekin, eta don urria, hemen duguna orden aldatu, deskuidoa izango bazen bezala, eta garrantzik egon. Eta orduan ja, denak ondo gatzen dira, azazten munduko mago denak.